Gaurkoan Antxasuko epaiketako bigarren auzi saioa izan da eta espero genuen bezala lehenengoarekiko erabat diferentea. Goizean bi guardia zibilek, bai tenienteak eta bai sargentuak deklaratu dute eta orain arteko bertsio ofiziala berretsi dute. Esan beharra dago, azken finean urriaren 14 eta 15 arteko goizaldean izandako liskar baten nondik norako ez aritu direla, ez? Beren bertsio emanez. Eta nik uste dut hori azpimarratzekoa dela, ze azkenean liskar bat delako, ez? Eta berri ere plano ezberdinen jarri behar dugulako hori, eta ustez leporatzen zaiena, ez? Terrorismoa, ez dira egon aritu Guardia Zibilak atentatu baten prestaketa, zelolako kontu, ez? Kontraesanetan erori dira, ez? Ordu kontakizun luzea izan da, baina adibidez tenienteak urtebete inguru zeraman Altsasun, eta esan du bere helburu nagusia zela Guardia Zibila herritarrengana hurbiltzea, ez? Baina jarraian edo beste une batean esan du giro bitxia edo erderaz esaniz pekuliarra zegoela herrian, ez? Eta urrian 15 arteko egunetan eskalada violento bat edo egon omen zela herrian. Eta hori zehazterakoan zertan datzan violentzia hori, ez du asmatu zehaztera, ez? Esan du pankartak edo oiu batzuk alde mendik eta olako kontuak, baina inondik ere ez du esan 14 gertaera hartatik kanpora etzela gertatu beste ezer, ez? Hori izan da kontra esanetako bat. Eta gero ere, nahiz eta Altsasuk giro bitxia izan, bai esan du Altsasu toki gatazkatxuan zegoelako plusak kobratzen ditula eta gehiago kobratzen zuela orain baino, orain beste tokiren batean omen dago eta hori galdu izanagatik txekabea azaldu du, ez? Hori ere beste kontra esan bada. Kontakizunetara joan da memoria selektiboa bai azaldu du, ez? Azkenean gau hartako xehetasun zehatz batzuk oso ondo gogoratzen zituen eta aldiz beste batzuk defentsak batez ere galdetu dionean ez zituen gogoan. Mugatu da esatera bere garaian Guardia Zibilen aurrean egindako deklarazioan esandakoa, ez? Mugatu da esatera diligentzietan esan zuena. Eta hala ere, kontraesanak azaldu dira sargentuaren eta tenientearen artean. Bata, suposatzen da, lana bukatu ondoren afaltzera joan zirela bikotekidetako baten sendiaren tabernara. Batek esan du berandu izan zela lana bukatu ondoren eta besteak esan du 8:30 edo 9 inguruan izan zela. Eta afaldu ondoren koskara joan ziren ordubiak aldera. Hau da, esan nahi du tabernan 5 inguru edo 5:30 eman zituztela eta euren arabera ez zuten ezer edan. 5:30 tabernan egon ziren edan gabe eta gero koskara joan ziren eta kombinatuak eskatu zituzten, ez? Edanaren kontu hori saiatu dira azpimarratzen eurak ez zeudela edanda, ez? Baita ere kontraesanak egon dira zenbat pertsonek golpeatu zuten, ez? Tenienteak denetarik esan du, une batzutan 30 izan zirela, 20ek inguratu zutela tabernan, kanpokaldean beste 20 bat zeudela, aldiz sargentuak bai onartu du tabernan 5:30 izan zirela eta kanpoarena ere ez dakit ez du gauza handirik zehaztu, ez?